Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Ongietorriak Saloa telebistara, gaur uztailak 4 dugu eta egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur bi elkarrizketa ezberdinak ditugu, alde batetik Oian Eder Indako etxea etorri da, Barainengo alkatesa, eta igandean bukatutako festei buruzko balantzea egingo du. Ondoren, Estitzu Aroztena eta Odei Sagardia izango ditugu, eta aurtengo Nafarroa oinezari buruz hitz egingo dute. Saioarekin jarraituz, zaratak tartean, kiriketan alde batetik pasaden asteko LGTBI-en inguruko ospakizunak ikusiko ditugu, eta ondoren nondik eta norantz programaren barnean eman diren dantzei buruz edo dantzak ikusiko ditugu. Baina hasteko beti bezala goazen efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1987 urtean, bi hemenesen Asturiera bere lurraldean hizkuntza ofizialtzat hartu izandako lehendabiziko lekua izan zen. Horren ondorioz, Asturiaseko beste zonalde ezberdinetan ere ofizialtasuna eman zitzaion hizkuntzari. 1776an, Filadelfian lurraldean zeuden 13 kolonia britaniarren ordezkariek Kongresu Kontinentalean bildu eta independentzia aldarrikapena sinatu zuten, Estatu Batuak izeneko nazio berria sortuz. Orain goazen eguneko lerroburu nagusiak aztertzera Aitziberren eskutik. Halaxe da, arratsalde on Ainhoa, hauexe dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Honako albiste hauek utzi dizkigu gaurko egunak. Euskal Herrian euskara sustatzeko hitzarmena sinatu dute Eusko Jaurlaritzak, Nafarroako gobernuak eta euskararen erakunde publikoak, besteak beste irakaskuntzan eta aisialdian truke programak bultzatuko dituzte. Bertzalde Iruñeko abiadura handiko tronaren geltokiaren hirigintza proiektua moteltzea proposatu du Nasubinsak, hau da Nafarroako gobernuko hirigintza sozietate publikoak. Nasubinsak esan du 2010ko udalerriz gaindiko plana egungo egoerara egokitu behar dela. Foro sozialak dio euskal preso politikoen kolektiboaren ekarpena garrantzitsua dela eta baldintza nahikoa badagoela presoen auzia arrazoizko epeetan konpontzeko ibilbide horri bat adosteko. Eta Geroa Baiko parlamentari Koldo Martinezek adierazi du aldaketa errotuta dagoela. Atzo egin zituen adierazpen hauek 2 urteko legealdiaren balorazio egiteko eskainetako prentsaurrekoan. Eta Iruñeko gizon bat espetxera bidali dute haur pornografia egiteagatik egotzita. Gizonak ustez sare sozialen bitartez bilatzen zituen biktimak eta gezurren bidez harremanetan jartzen zen haiekin euren konfiantza eskuratzeko. Eta atzo Nagore Lafaje omendu zuten Iruñan hil zutenetik 9 urtera. Eta Sanferminen atarian 3.500 agentek parte hartuko dute Sanferminetako segurtasun dispositiboan. Eta Sanferminekin lotuta eta Sanferminekin jarraituz, entzierroen ibilbidea goizeko 7 eta 4 itxiko dute egunero. Iruñeko udaleko herri babeserako batzordeak adierazi duenez, ibilbidea goizago iristeak bertakoen segurtasuna bermatzen lagunduko du. Aste honetako eta gaurko agenda ezagutzeko unea iritsi da. Gaur erakusketa abuztuaren 18 arte, astelehenetik ostiralera, 5-etatik 9 orduen tartean, bestetan emakumeen papera aztertzen duen erakusketa egonen da Kondestable jauregian, Sanferminetan goizeko 11-etatik ordu 2-etara. Gaur ere, asteazkenera arte, Golem Yamaguchi zinemetan, burua handi eta erraldoien inguruko dokumentalaz disfrutatzeko aukera izanen da, sarrera 5 euro. Gaur Zentral Cafe antzokian, Amtrak talde estatubatuarrak kontzertua emango du arratsaldeko 8:00, sarrera 29 euro. Asteazkenean kontzertu ezberdinetaz disfrutatzeko aukera izanen da Sanferminen aurretik. Abeslariak Suso Jones, Sweet California, Maria Sagana eta Clover.
Ostegunean, 12etan 2017ko Sanferminei hasiera emango dion txupinazoa botako da Iruñako udaletxetik. Pirritx, porrotx eta marimototx pailazoekin txupinazoa egonen da ere, Sanferminetako Nafarroa oinezeko txokoan emango diren ekintza guztiei hasiera emanez. Pasa den astean Nafarroako gobernura gerturatu ginen eta honelakoa izan zen prentsaurrekoa. Esan bezala gaur ekainak 28. Besteak beste, Nafarroako gobernuak Esperoko Salioan hartu dituen erabakien artean, Nafarroako kontu orokorren fondegia onartzea izan da bat, 2016ko kontuei dagokionez zehazki. Azpimarratzekoa da, Nafarroako gobernuak 2016an 6.000 euro inbertitu zituela herritar bakoitzeko. Aurreko urtean baino, 1,23 euro gehiago. Guztira, inbertsioa 2.976,6 milioi eurokoa izan da. Herria baino gehiago, arlo sozialean eragili delarik. Kopuru horretatik, 1.522 euro osasun beharretara bideratu dira, 923 hezkuntzara eta 495 gizarte politiketan inbertitu egin dira. Gainera, inbertsio ekonomikoa 321 milioi eurotan igo da, hau da, 8,1%. Gainera, eta lehenengo aldiz, eta kontuen ganbarak egindako eskaerari jarraikiz, memoria garatu da, bai aurrekontu egonkortasunaren, zorraren, jasangarritasun finanziarioaren eta kaudimenaren berri zehatzagoa eman ahal izateko. 2017-2018 ikasturtean, ia 1.500 aldi baterako irakasle kontratatuko dituela jakinarazi dut gaur Gobernu Kontseiluan. Sare publikoan hartuko diren irakasleez argitara eta aurreikusitako gastua 7,9 milioi eurokoa izan du. Azpimarratzekoa da gainera, ratioen murrizketak irakasle gehiago kontratatzea ekarriko duela. Izan ere, 79 talde gehiago sortuko baitira hurrengo ikasturterako eta horrek suposatuko baitu 174 irakasle gehiago kontratatu behar izatea. Era berean, laguntza langileen kontratuak ere gehitu egingo dira, hasi egin baita zaintzaileen ordu kopurua, 1.917 ordu gehiago, hau da, 34 kontratu berri gehiago. Neurri honek zerikusi zuzena dauka, aniztasun hartatzeko plan estrategikoarekin eta dagoeneko Hezkuntza Departamentuak amaitu berri duen ikasturte honetan bertan hasitako bidearekin ere bai. Izan ere, 5.783 zaintza ordutik 7.000 ordurak igo baita 2016-2017 ikasturtean, eguneko 21ko igoera zari gara. Nafarroako gobernuak 200.000 euroko diru partida onartu du, gazterketa arriskuan dauden guraso, bakarren, familiek, alokairuan etxeak hartzeko aukera izan dezaten. Konpartitutako etxe bateko gela batean bizi direnei laguntzea da programa aitzindari honen helburua. Nafarroan, familien eguneko 9 dira guraso bakarreko familiak, beraz euren kargura adin txikikoak dituzten 8.360 familiez ari gara. Eskubide Sozialen Kontseilari Miguel Laparra, Gobernu Kontseiluan azaldu duenez, goiz kanpoko neurria da honako hau, egoera oso larriei erantzuna ahal izateko. Izan ere, partekatutako etxebizitzan bizi diren familia hauentzat ezinezkoa baita umeen garapena bermatzea inguru egoki batean. Beraz, zein izan dela gora, sindikatuek ez badute departamentuak mahai gainean jarri duen proposamen departamentuak eta patronalak indezakete, nola guntzen dira gauzak? Ez genuke nahi. Departamentuak berak ere bakarrik egin lezake, igual bai. Baina gure asmoa izan da zabaltzea helburi akordiorako aukera eta nahi dugu ere elkartzea horretara sindikatua eta beraiek baloratu beharko dute hau onartzekotan zein den zabaltzen den egoera. Uste du nahikoa argumentatua, nahikoa esplikatua eta nahikoa justifikatua badagoela egin den proposamen berria. Luze eta sakon eztabaidatu egin dena beraiekin ere bai, beraiek egindako ekarpen zenbait jaso izan ditugu akordiorako,
eta patronalen aldetik, adostasuna jada jaso egin dugu. Hortaz, beraiek neurtu beharko dute ere bai, baldin eta hau onartzen ez badute, izan dela prozedura negoziatu bat, eta izan dela aukera ekartzeko ekarri nahi izan dutena eta eztabaidatzeko nahi izan duten guztia, eskatzen dute mantendu dadila aurreko akordioa, guretzako aurreko akordioa ez da mantentzen ahal. Ez da mantentzen ahal, aurreko usten zituelako gauza zenbait, gure aburuz, behar bezala egokitzen ez direnak legeari berari, eta uste dugu badela justuago eta badela zilegiago proposatzen ari garen hau. Ez dugu uste honek grabeki edo larriki okertzen dituenik beraien lan baldintzak, baina jakina akordioen bidez ez ditugu beteko orain arte galdu dituzten eskubide denak eta baldintza denak. Ezinezkoa da berreskuratzea horiek denak eta ezinezkoa akordioen bidez egitea. Badira beste batzuk eta ikusiko dugu aitzinera nola gutxika bada ere saiatzen garen berkonpontzen egoera. Krisiatik eratorritakoa edo dena delakotik eratorritakoa galdu egin dute asko, irakasle oro bat, ez bakarrik kontzertatuan, ez bakarrik ikundutako kontzertu edo ikastetxe hauetan, baizik eta oroak, eta hori zuzentzen ari gara publikoan, eta saiatuko gara zuzentzen ere bai alde neurrian kontzertatua. Baina egun dagoena hori da, bagatoz guretzako okerragoa den akordio batetik, eta akordio hori egun dagoen bezala, departamentuak eluk ematen du. Jarrai dezagun saioarekin gaurko eta biharko eguraldia ikusiz. Gaurkoan uztailak 4 bero-hodeiak garatzen joango dira Nafarroa osoan eta gaualdean zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak bota ditzakete. Hego-ekialdeko haize ahul-bizia ibiliko da eta tenperaturak berdintsu mantenduko dira. Iruñealdean hodeiak sortuko dira ere eta zaparrada trumoitsuak emateko posibilitateak daude. Hego-ekialdeko haize ahul-bizia ibiliko da eta 33 eta 13 gradu arteko tenperaturak izango dira. Baztanen hodeiak ugaritu egingo dira eta baliteke zaparrada trumoitsuak botatzea. Hego-ekialdeko haize ahul-bizia ibiliko da, egunaren bigarren partean ipar-mendebaldera aldatuko dena eta 13 graduko minimak eta 29 graduko maximak utziz. Bihar Iruñealdean eguna lanbroa eta lainoarekin hasiko da, baina gero zerua zabaltzen joango da. Azken orduetan indar hartuko duen hego-ekialdeko haize ahul-bizia ibiliko da eta tenperaturak asko igoko dira. Baztanen goiza lainotsua izango da bihar, baina ondoren hodeiak desagertzen joango dira. Hego-ekialdeko ahul-bizia ibiliko da, tenperaturak nabarmen igoz. Lehen aipatu den bezala, gaurkoan bi elkarrizketa ezberdinak ditugu, alde batetik Oianeder egindako etxea etorri da, Barainaingo alkatesa, eta igandean bukatutako jaiei buruzko balantzea egingo du, eta ondoren Estitzu Arozena eta Odei Sagardia etorriko dira, eta aurtengo Lesakako Nafarroa oinezari buruz hitz egingo dute. Ondoren, zaratak tartean, kiriketan, alde batetik pasaden asteko LGTBI-ren inguruko ospakizunak ikusiko ditugu, eta bestetik, nondik eta norantz programaren barne emandako dantzak.